eta senatari izateko EH Bilduko zerrendatan aurkeztu dau bere burua. Idurre Bideguren Gabantzo geurera etorri da irratiko estudietara. Idurre, egunon. Egunon, bai. Garoña, gaitatu behar dutzut, segundo ezagutzen duzun gaia da batez be, tokauiatzulako gai hori lantzea azken laburteetan, desegiten azteko baimena emon dau, Trantzizio Ekologikorako Ministeritzak, posa agertu zendun, zeure sare sozialetan atzo, gaia Madrilen be, egindako urteetan, aurreko urteetan, gertutik lantzea tokauiatzulako, ze garrantzia dauko desegite horrek? Bueno, garrantzitsue da, alde batetik gogoratzen dugulako danak zenbat borroka indan Garoña, bueno, sarratzeko, ez? Eta, bueno, behitzi zauela badaia urtetzuek, 2011-etik beran erabilgarritasune ja amaitzute dau, amairuen ja itzi zauen Garoñak funtzionatzeari, eta, bueno, ordutik ona urte asko pasadie. Desmantelamentu hau ja aspaldi hasi beharko zan gauza bata, prozesu beta, bai, bueno, nik uste dut ondo hartu behar dela ja prozesu hau hasiko dela, ikusi beharko dabe bai, ba, garantia guztizek azein behar dalako lako prozesu bat, ez dalako erresa, dirutza bat kostaten da, ikusi dugun moduen, ministeritzak atzo atara dauen moduen, eta, bueno, nik uste dut energi nuklearra napostu eitzen dauen ondino jente asko dauela, eta jente guzti horreri bebai, euren argumentuek apurbete buelta emoteko esan behar dela, energi nuklearra ez dela bakarrik esplotaten dan momentuen kontutan hartu behar, baizik eta, bueno, amaitzute gero be, zentral nuklear baten bizize, zelako kostu hitzitzen dauen, ez da? Kostu ez bakarrik medioambientala, hori danok argi dakigu eta badakigu eta ikusten dugu, baizik eta zelako kostu ekonomiko suposatzen dauen bebai, zelako ardurek, eta bueno, ez dauela argi horreke hondakin nuklearrak ondino urtietan zehar hor jarraituko dabielako, eta horrek bere arrisku edako lako, eta beraz, bueno, zentral nuklear baten arriskuek barriro be, jentartien zabaltzi eta argi eukitzie danontzako importanti da, ez? Ze ondino, bueno, ontzu ikusi dugu, ez? Batzuk ondino energi berde moduen konsideraten energi nuklearra, beste batzuk esaten, bueno, energi krisi honetan alternatibia dela energi nuklearra, Madrilen esan duzu moduen alegin bereziz egin duz Garoñaren inguruen, eta momentu ezberdinetan atara dugu, ze hor barri batek urten zan bebai, proposamen zehatz bat Garoña barriro igiritzeko, honek ez dauken jongo zentzurik, nahi izan dugu ministeritzaren kompromisu hori, eta, bueno, bazkenien heldu da, desmantelamentu espero dugu atzera ezin izatieia, eta, bueno, lehen bai lehen honek, orain badakigu 10 urte luze jungo diela, berri ona da honega sastie, eta energi nuklearran inguruen itzegitie, eta horren ondorizuek argi eukitzien ipentzen dut importanti dela, krisi energetiko honetan daukagunen, erabaki importantiak hartu behar dielako, eta espero dut atzerantz ez jutie baizik, eta aurrera pausuek emoti. Energia kontuek azkarraituz, joan dan astean, zure jaioterrian Bermeon egin zenduena agerraldian, klima aldaketari eta energia trantzizioari buruzko lege barriaren beharra azpimarratzen zenduen. Oinarrizko zesutabe izan beharko leukez horrek lege barri horrek? Bueno, azken legealdi honetan aproba da klima aldaketarako lege bat, eta guk babestu gendun, eta gauza importantiek jorratu ziren lege horretan, beste gauza batzun artien, frakina bera debekatzi ez, zentral nuklearran desmantelamentu ebe bai, beraz, guretzako lege hori importanti esan, beharrezku esan, behi orduen bezan gendun ez tala nahikue, ze Europar Batasunetik ja markatzen zauien helburuek asko be ambiziozu hauek ziren lege horrek exigitzen zauena baino. Gero ikusi da, eta errosoie mondosku, plan nazionala eratukeran, helburuek gaurkotu behar izan dauela eta apurbet ambiziozu hauek jarri, ez da? Orduen, barriro segiten dugune da esaten da, horrek helburuek emisinuek murriztie zerizu hartu behar dugule, eta zorrotzabek izan behar garala, efizientzi energetikuen bebai, energi barriztagarrizen implementazioen bebai, hor ganera gure
komunidaderki dugu, bueno, ba, lanak inbarik atrapada, egiz esan horre, neiko datu txarrak dakuz, eta, bueno, ba, pilek imini beharra daukagu, eta legiek eta planak, ba, purbezun bidiez, Europako batasunek itzen dauen hildo berdinien, ez, gaurkotzen eta ikusten aber panoramia zein zen, zientzilari guztizek esan dozkuien aurrikuspenak baino, ondino, txarra ugauz, ikusten dugu berotze efektu hori, bueno, ba, evidenti dela, azken aztien be, bueno, inoiz erregistratu ez dizen, temperaturek erregistrataen ari die mundu mailan, eta beraz, bueno, ba, ikusitza dugu bai, ba, ubai ugoldiek, bai ziketak, bai, borri, egoera estremuek, ba, gero eta sarriz hau gertatzen diela, ikusitza dugu bai migrazioen momentu honetan, lehenengoko arrazoi nagusize jentiek euren etzietatik urteteko aldaketa klimatiko dela. Beraz, bueno, ni bentsatu dut seriozo hartu behar dugule, helburuek ez dizela atzeratuteko modokuek, helburu horrek bete behar duguzela, eta hor egiten dugu bai dei bat Madrilen, lanak daukagu segitzeko, bai nik uste dut Euskal Herri mailan bebai, ba, gure helburu amankomun bet herri mailakuek, Euskal Herri mailakuek hartu behar duguzela, akordio ezberdinekaz, alderdi ezberdinen artean, ze gai importante bada guretzako. Azken laburteak senatuan egin dozuz, barriro aurkezten dozu zure burua EH Bildutik senadura, aurreko legealdian amaitu barik itxitakoetatik, zein uste dozu daukala jorratzekoen artean lehentasuna? Bueno, ni nau senatari autonomiko moduen, dorduen legebiltzarreko hauteskundiek deitzu arte horrek estia renovaten, eta orduen bueno, jarraitzen dut, printzipioz egiz da, kamarak momentu honetan ez dauzela funtzionamentuen, eta beraz, hauteskundiek pasa arte, ez kausela aktibuen esatilez, ez? Bai, bueno, hauteskundiek pasa eta hurrengo egunerako, barriro erretomako duguz gai ezberdinek, eta senatuen gai ezberdinek eukidoguz, galdera ezberdinek planteatute, eta gai potente bat eskuartien eukidogune, eta pena bata zebarriro hasi beharko genduke, eta da lanistripuen inguruko kezka eta neurrizek hartu beharrak. Hau da, Estatu Espainolien ikusi da lanistripuen tendentzizek estoa zela obera, egize da, garei bateko lanistripuen prebentzinorako legie ondo etorri zanela, eta horre aurrea pausu asko gontziela, bai azken aldizen, bueno, atzera pausuek begon die, ez? Eta orduen hor, bueno, azterketa bat egiten hasi ginen, ikusten aber zeintzuk ziren arazo nagusizek, guk geure, bueno, ponentiek edo espertuek erun gendu zen bebai, eta, bueno, hor ikusi de, mutualidadien egoera anomalu edala Estatu Espainolien, eta horreri, bueno, boratu behar dutzagule, edo, bueno, enpresa gehizenak txikitzuek dien eskero, euren prebentzino zerbitzue externalizatu egiten dabela, eta horrek, bueno, emoten dauzen emaitzak bestie gureko geunduko gezen modukuek, beraz, bueno, hor badau lanketa bat lan esparru horretan, egin beharreko eta, bueno, bani buru belarri honaz gai honegaz, eta peni emondoztegiz esan, zenatu eolan bertan bera geratu denien, ze maitza zehatz batzuk atera orduko, bertan bera geratu de, bai, bueno, gu badaukaguz proposamenak zentzu horretan, eta hori eta beste batzuk, landuko dugu ze, berriro azten gara nien. Eta atzean itzitako legegintzaldi honetan, zertan izan zarie, erabaki horrak, ze gaitan, pentsetan dozu ez, lorpenak hartu dozu esala? Bueno, lorpenak asko izan diez, eta erabaki horrak lege importante asko. Dino, lorpenak, ze lorpenak batzutan die bai, nahiz eta legietan ez esan erabaki horra, egiten dozunien proposamen zehatz bat, deikusten dozuen nien proposamen hori babestu izan dela eta adostue eta aurrera doala, bueno, proposamen bat atara dozu, nahiz eta gero errealidadera, ez da nahiega. Adibidez, Irunen daia bitzarteko muga hori igiritzien aldeko proposamena egin gentun, eta hori atara zan. Bai, bueno, ez da heldu gustako lekidazkun lekure, ez? Bai, gero egize da, bueno, lege askotan gure babesa behar-beharrezko izan dela, eta lortu dugu zela negoziatzea ganera guretzako importantiek ziren gauze batzuk. Bueno, etxe bizitza legie dago hor, eutanasia legie daue bai, bueno, ze esanik bez, niretzako satisfazio handizen mondoztena, zare ginen eta neskatilen erretira dine aurreratzie. Bueno, hainbat lege esan diez, batzuk, bueno, babestu dugu zenak arrazoi batea itzik edo bestie gaitzik,
eta geizenak intenta dugu sobatzen eta negoziatu dugu zerbait. Beraz, bueno, ba ikusi da gure babesa ba importantea dela, ezta? Orain aurregaitzi gure intentzioa da, ba bueno, Euskal Herria Bildu indartzu bat eukitzie Madrilen, zezen bat eta intzargi zaueki, ba gauzegi zau lortuko dugu. Inkestek, udal eta foru hauteskundetako emoitzen aritik, askundea emoten dabe, H. Bildurentzat, atzo ezagutu gendun, EITB Focus inkestaren arabera, bardinketa egongo litzake, Eusko Alderdi Jeltzalea, EH Bildu eta Alderdi Sozialistaren artean, bosna, batzuek galdu, besteek irabazita ordezkaritza. Datuen ze irakurketa egiten dozue? Bueno, inkestak inkestat giela, ez da, eta benetan jakingo dugula hauteskunde unien zer pasaten dan. Ba, egiz da, inkesta guztizetan Euskal Herria Bilduren tendentzia bat ikusten da, ez? Hor ikusten da, tendentzia oberanz dula, gorakorra dela, horrek gure dau esan jentigaz konektaitzen dugune, jentigaz ba, eurek daukien keskak eta arazuek, bueno, ba, erantzuten dakigule edo konektata gauzela zeuzelan, ez? Edo esperantzarako aukera bat gauzela zabaltzen, ez? Beraz, ba, zentzu horretan irakurketa positibo itzen du. Ikusten du ganera, Euskal Herria Bildure datozen botuek, bueno, ba, danetarik hartzen dugule, Abstentziotik hartzen dugu, EAJ-tik hartzen dugu, Podemosetik hartzen dugu, Alderdi Sozialistatik bebai zeuzer, ikusi besterik ez dago azken hauteskunde dietan, bueno, ba, herri askotan egondien datuek, eta beraz, bueno, ba, baikor gauz, uste dugu jentien konfiantzia da kulegugan, ikusi dabe bai, bueno, ba, inbeste elkarte, enpresas berdinetako langileekaz, feministe mugimenduegaz, ekologistekaz, hainbat jentegaz egin dugu Madrilen lan, eta euren ahotza izan garala bai Madrilen, ez? Beraz, ba pozik gauzein dako lanagaz, eta hori da daukagune eskaintzeko bai, ez da, egin jugune bide horretatik nahi dugule segidu, eta, bueno, ba, jentien zemat eta babes gehiagoki, ba gure lana ba argizau ikusiko dala ondino, ez? EH Bilduk eta ERZek pauso bat gehiago emonda bien arteko proiektu bateratuan Espainiako Senadura independentzia eskerretik lelopean batera aurkeztu sarie. Batera jarduteak zer ahalbidetuko deutzue bakotsak bere aldetik joan da baino? Bueno, Eskerra Republikanagaz eduki dugu harreman oso ona ja urtietan zehar eta azken lau urtietan senaduen talde berien egon gara eta lan egin dugu elkarregaz, eta oso balantze positibo egin du. Bai guk euren gandik eta eure gugandik asko ikasti dugu, eta beraz, ba, hauteskunde honetan, bueno, ba, urretiz esaten zagu jente guztizeri, batera ongo garela, eta horregaitziko alezinioen aurkezten garela. Ikusten dugu beharrizan bat daukagule, hau da, azken laurtietan gauze baten ez dugu aurreratu, eta da, dakun arazo territorialari, gure nazinuen aitortzan eta erabakitze eskubidien ez dugu ezer aurreratu gobernu honegaz, eta urrengo legealdea ikusten dugu klabi izango dela, eztabaida hau behintzat hasteko. Hau da, arazo territoriala Estatu Espainoliek bere aur daukoa, ez da soluziona, eta honetaz berbetan hasi behar gara. Eta horretarako, estatu badakigu oso indartzu dauela, eta egin behar duguna da gupe da indarra batu. Eta horretan gabiltzez, Ezkerra Republikanagaz akordio bat daukagu, eta bueno, aliantzia, ja, bueno, ba, funtzionaten dauen aliantza bata, eta espero dugu beste alderdi batzuk azbe bai, bueno, ba, adostasunetara heltziez. Argi dau, Madrilen behin da berriro gure nazinuek ukatu itzen dozkuela, gure hizkuntzie, bueno, zema bidarrez, bueno, azken auzitegizetan ikusi dugun azken epaiak be, bueno, ba, gure hizkuntzien kontrakuek die, euskararen kontrakuek die, euskaldunen kontrakuek diez, Euskal Herrizen bizi dugun adostasunen kontrakuek diez, eta beraz horren aurrien edo batzen gara, edo bueno, ba, ikusiko dugu behin da berriro, ba, eskumenakaz zelan ibiltzen dizen, ez da, kendute imini, ba, eskumenak saldut erosizten dizen modokuek izatielez, eta estatutu ez da betetan, 40 urtetan lege bat hau hor, ez da beteten, eta beti, ba, bueno, ba, gure kompetentzizekaz intentaten daue ba, gu posik eukitzen, ez? Eta, bueno, ba, horren aurrien Madrilen bezan dugu, bai, pentsaten dugu, geure eskubide historikuek aitzik, eta geure nazio bat garelako, eta eskubide hori daukagulako, pentsaten dugu, Estatu Espainiologaz euki behar dugu lerrelazio bat bilaterala.
baie benetakue, hau da, ez menpeko harreman bat, eta momentu honetan menpeko harreman bat daukagu. Madriek afektaten dozku, eragiten dozku, pentsaten dugune, baino gehiago, ni Madri erasune itzenien, enauen pentsako horrenbeste eragiten dagoela. Eta eskumenak pentsa izan dugu zenak geure eskuetan dauzela be, ikusi dugu gitzigitzike, ba, ez dakit, paitegi batek gauze bat inolako, edo gobernu turnokuek, bueno, pandemian bertan ikusi dugu, ez da, erabaki batzuk, ba, Madria begire egon garala hemendik pentsa izan dugune, ba, bueno, ba, guk badaukagule beste erabakitzeko, bueno, aukera batzuk eta berme batzuk, ba, ikusi dugu ezetz, ez? Hemen momentu bateri bestera, zentralizazen hori, nahiz eta gobernu aurrerako jena euki, ba, horrelakoa gertatzen diela, eta beraz hor, indartzu egon behar gara, ba, bueno, ba, bintzat soberanistak eta gure erabakitze eskubidea defendatzen dugunok, indartzu egon behar gara, bateratu behar gara, eta gitziengo batzutan adostasunetara heldu behar gara. Inkestak inkesta, aipatu duzu, baina inkestek Alderdi Popularari igoera nabarmen bate emoten deutzie, Vox behor deuko, eta zuk bien arteko gobernu bat aurre ikusten duzu? Ba, nik espero dut ez, ez. Espero dut azkenien... Bueno, argi dakotena da gauza bat, eta da, estatu espainolien egongo dala komunidade batzutan kolore bat edo beste bat, eta argi dakotena da gure komunidarkidegoan egongo dala beste situazioa, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako kolorie diferenti izango dala argi dakot. Bai, egiz da, bueno, estatu mailen ikusi beharko dala zer gertatzen da. Espero dut ez ezatie inkesta askok dinoien moduen eskuin eta ultraeskuin horren kolorie gehizengue. Pentsaten dutelako hori txarra dala herritarrentzako, guretzako zer esanik bez, gure nazinuentzako eta gure hizkuntzarentzako lehen esan duten moduen zer esanik bez, bai gero eskubideen aldetik, askatasunen aldetik eta politika sozialen aldetik atzera pausu batzu posatuko dau. Eta ez da zeu zer aurre ikusten dugune pentsaten dugulako Alderdi Popular, ez eske demostra dozku, eske ointzu ni alkaten hauela Alderdi Popularrak eta Mariano Rajoyek ikusi dugu bariku guztietan zelako dekretu ekataratan zauen euren politikak murriztailek dielako, hau da, diru sarrera gitzea ugaz funtzionaten badaurien, zeurek zergak jaiztien aldekuek die, bargi dauz eringo daurien, zerbitzu publikuek murriztu, beraz, bueno, lako panorama baten aurrien, ni pentsatzen dut inoiz baino indartzoa agertu behar gala, ganera, bueno, gauze bata esaten daurien euren diskurtzuetan, bai, ia programi erakurri dotenien, eta euren 10 lehentasunen artien, bat, Bilduk onartu dauzen legiek berrikusti eta atzera botatzie dala esan daugineko, esan dut, bueno, honek ja burue galdu hori euren programan bertan bildu izati euren eginkizunetariko bat, ez? Bildu dezagertzie. Bueno, horrek emon behar dozku inoiz baino intzargizau eta inoiz baino argizau erakutzi behar dutzagu Espainiako eskuin gogor horreri, ba ez ez, ba bildu indartzu dauela eta indartzu egongo dela. Idurre, eta beraz, Sánchezek EH Bilduren botoak balizko investidura baterako beharko baleuz, emongo zeuskio ez, edo mai gainean zeozerre ipinita? Bueno, mai gainean aurrekoan be guk jarri genduna da, behintzat aukera leio bat zabaldu behar dela, politika konkretu batzuk lantzeko. Hau da, aldez aurretik marra gorrizek jartzie Sánchezeri ez dugu ikusten, aurrekoan bezkendun egin. Bai ikusten duguna da, kompromiso batzuk behar diela, guk zabaldu nahi dugun bide horretatik ekiteko, ez? Aurrekoan be gogoratuko zarie, hasikera baten, Pedro Sánchezek horre erabaki behar zauela, zeheratako politikak egin, ze Ciudadanos erikeinuka ibizan, eta alderdi aurrerako jau eribe baikeinuka, eta guk esan zagon behitu hemen erabaki behar dozu. Ze Ciudadanos egaz, politikak erabatekuek esango diez, eta adibidez Esquerra Republicana eta Euskal Herria Bildugaz beste erabatekuek. Orduan erabaki beharko duzu, eta lan joan zan erabakitzen, legez lege eta ekimenez ekimen, bueno, eta gero ikusi da, ez, ba, lau urtetan zehar, gauza asko adostu dugu Pedro Sánchezen gobernu horregaz, ba, bueno, joan zanlako gitzigitzik erabakitzen, ba, zein dan beran bidea, zein zelako politikak egin nahi dauzen, bueno, politika eraldatzaileak, nahiz eta gu, ba, ez dira jentiek esan, eta
beti eskatu gehizau, ba, pentsaden dugu bide zuzena erabaki dauela, eta guk demostra dugu bai, bueno, ba, negoziatzeko gaitasun hori, fleksibleak momentu batzutan eta exigenteak bebaiera berean, ez? Idurre bide guren gabantzu, eskerrik asko, geure estudioetara etortearen eta sorte hon, Domekan. Eskerrik asko eta nahi dozuen arte. Agur benur! Erarte, bonaparte!